Globalizazioaren aro honetan, izugarriak dira gure herriak dituen erronkak. Bere jendearen ongizatea bermatzeko zein bere kulturaren biziraupenerako, erabakitzeko tresnak eta almena behar ditugu. Herrigintzatik asko eginda azken hamarkadetan. Herri antolatuaren esfortzu kolosal hori gabe, ez geundeke hemen. Gure herria izan zen, bagara, baina izango algara. Zein dira Euskal Herriak arlo-zarlo dituen erronkak? Nola batu indarrak norabide egokian eragiteko? Plaza hutsa, galdera horiei erantzun kolektibo bat ematen saiatzeko espazioa da. Ezkerreko independentistok hezkuntzan, euskalgintzan, kulturgintzan, feminismoan, ekologismoan eta oro har herrigintzan ditugun erronkei neurria hartzeko plaza. Pertsona libre, eskubidez berdin eta elkartasunez lotuen arteko bilera plaza hutsean. Zatoz, otsaiaren 22an Gasteizko Europa Jauregira.